Bueno, Gorka, bigarren errezeta, eta zein behar dugu orain? Barazki lanpara bat. Barazkia jarriko dugu behian, eta goien brik honekin lanpara bat egiten saiatuko gara. Lurra, lanpara... Esan dizuet aurten, zigor, aurten moldiak buskatzea natorrela. Oso ondo. Baiet? Bale? Bai. Berrikin behatugu. Oso ondo. Eta gaina goxua gelditzea, eta honak. Eta ikusgarriak. Aurrekoa txarra altzean. Oso goxua. Ba, honen emaitza berdina izangoa. Bale, venga. Beti joan behar dugu aldatzen. Bai. Eta holako gauza polita, berritzaia polita dire gaina. Bai. Ez dezala jendiak pentsatu. Beste munduko, ez dauko olako impresora bat irudekoa eta egiten hemen zuzenean. Hemen elikagai guzti naturalak dira. Bai kalabaza, azena juak, ensalada pixkat, aza pixka bat, tipulak, garbantzuak, bale? Bueno, esplikatuko izut zein behar den. Bale, bota. Honekin behar ditugu zulotxo batzuk, eta gero molde txiki bat baukat nik hemen, hoi da, behar dugu moldea, oblea honekin forratu. Hori busti oliokin edo. Hori, olioakin busti, zulo batzukin, hau forratuko dugu, eta labea sartuko dugu. Bale? Eta gero, aparte, zatiak behitugu barazki guzti hauen zatiak egin, eta labean sartu. Bale? Azelga osto hauekin ingo deuna da pure bat. Basea izateko, gero barazkia gainean jartzeko. Bale? Gorputza emateko bi aukera ditugu. Nik bilak ekarritut, aber zein erabiltzen duen. Berdin da zein erabili, hoi da. Orduan, honekin pure bat nola egin behar duen eta konsistentzia auki behar duen, bi aukera ditugu. Txitxirioakin txikitu eta krema... Egosita daude. Bai, egosita daude noski. Eta horrekin loritu, o bestela oluakin loritu. Ikusiko dugu, bitako bat erabiliko dugu, eta jazta. Eta beste barazki guztiak, ensalada ez ezik noski, labean. Eta ero jungia, honekin indako lanpararen barruan. Hori da, jarriko ditu dugu hasieran krema. Honen krema oinarri bat. Gainean, labian indako barazki guztiak, eta gainean lanpara. Bale? Hala, guazen aztea. Venga, guazen aztea.